Egunon Euskadin, gurekin daukagu Arkaitz Rodríguez, sortuko idazkari nagusi da. Rodríguez jauna, egunon. Egunon. Bueno, kontu batzu dauzkago, entzun duzu. Hala ere, hitzordu politikorik baldin bada, gaurko Madrilgoa da, investidura saio horrekin. Nola begiratzen duzu gaur Madrilerazuk? Bueno, uste dut gaur Madrilen ikusiko duguna da, porrot egitera kondenatutako investidura saiakera bat, ez? Eta porrot egitera kondenatuta dago, zorionez, gaur investidura hori babestuko duten horiek Espainiako estatuan gutxiengoa direlako, ez? Gutxiengoa dira, eta hau importantea da, Kataluniari eta Euskal Herriari esker. Ezin ahantz baitezakegu, espalitz Kataluniako eta Euskal Herriko, edo Hego Euskal Herriko bederen herritarrengatik, horixe, gaurkoan investidura saiatuko duten horiek gehiengoa izango liratekelako, ez? Bueno, sare sozialetan askok txantxare egiten zuten, esan dut zuten Euskadi eta Katalunia independiente izango balira, Alderdi Popularrak gehiengo osoa aixe lortuko lukela, eta horrekin egiten zutela. Hala ere, hiltzatuta geratu zitzaidan, atzo Ainhoa Etxeidek hemen tertulian esaten zuela, 11 ikusteko jaioa gara, ez dute den sorpresarik izango, eta ez da izango Alderdi Popularretik halako mezurik zabaldu ez dutelako, beste alderdi batzuetatik botoa lortzeko? Bai, saiatu dira, ez da, izan ere horretarako, eskatu zuen Feijóok hilabete terdi luz bat, ez? Omen, zeukalako, ez, esperantzaren bat, ez. Nik ez dut uste, halakorik gertatuko denik, eta esan bezala uste dudana da, bere investidura saiakera horretan, porrot egingo duela, ez. Zorionez, edonola ere, ez, probestu nahi dute aukera galdetzeko, ez. Zenbat denbora gehiago, ez, eman behar dugu Euskal Herritarrok Ebrotik gora, ez, gerta daitekenaren beldur, zen eta oraingoan zorionez lortu dugu, ez, beste behin ere bloke reakzionario hori gelditzea, baina kontrakoa ere gerta zitekeen, ez. Esan dut ere, bai Katalunian, bai Euskal Herrian, ez, guztiz bestelako, ez, errealitateak eta gehiengoak, ez, eman direla. Beraz, galdera hori da, ez, zenbat denbora gehiago, edo zenbat denbora, ez, eman beharko dugun Euskal Herritarrok horren beldur, ez. Ez ote da, iritsi unea horixe, ez, geure bide egin alizateko, geure buruaren jabe izan alizateko, eta zentzu horretan, hemen, ez, guztiz bestelakoak diren gehiengo horiei bide eman alizateko. Investidura saio honetatik uste duzu eskuina minduta aterako dela, edo indartuta? Nik uste dut, gauzak, pentsatzen dugun bezala, joan ezkero behintzat, minduta eta nahiko ahulduta aterako dela. Izan ere, iruditzen zait hor soek nahiko inteligenteki jokatu duela, ez? Zehazkiago, kongresuko presidentak, ez? Egun bakar batean, ez? Sarzitekeen, eztabaida eta bozketa, azkenerako, 3-4 egunetan lusatzea erabaki duelako, ez? Egia da, hau dela, normalki egiten dena, baina egia da, gaur egun inoiz baino, edo behintzat azken urte luzetan, baino talde gutxiago, ez, dagoela kongresuan, beraz, aukera bazegoen, esan bezala egun bakarrean dana ere kontzentratzeko. Nik uste dut, 3-4 egunetan zehar, ez, banatzeko autu horren atzean dagoena hori dela, ez, nonbait, Feijóoren porrot hori, 3-4 egunez lusatzeko, azken batean asmoa edo saiakera. Nik uste dut, ahulduta aterako dela. Ez dakit zure ustez porrota izango den horretaz gozatzeko, edo ostialetik aurrera martxan jarriko den beste kapitulu horri begiratzeko gogo zauden, egingarritzat jotzen duzulako, Sánchezek akordioak lortuta dauzkala, epe laburrean mintzat, akordio hori berretsi eta berriz ere presidente izateko moduan izango dela? Guk baietz uste dugu. Gu beti zuhurtzia guztiarekin, hemen ez dagoelako, ziurtasunik, baina probabilitatez ari garela, guk uste dugu, litekeena dela azkenerako investidura hori ematea, eta azken 4 urteetakoaren moduko legegintzaldi bati bide ematea, ez. Guk bederen oso garbi daukagu, eta horrela adierazi dugu hasieratik, ez. Eta beste batzuen kasuan ez dakit, baina gure kasuan, gauza jakina eta ezaguna da, guk esaten duguna, egiten dugula eta egiten duguna esaten dugula, ez. Guk oso garbi daukagu, jendeak, ez, herritarrek bazutela eta badutela lehentasun bat, eta da bloke reakzionario hori aukeran instituzioetatik kanpo mantentzea. Eta gu mandato horrekiko, koherenteak izango gara, ez, eta beraz gure bozkak bai ala bai
zuzenduko zaizkio, esan dudan bezala, duela azken 4 urte hauetakoaren moduko, gehiengo eta gobernu bat posible egitera, ez? Hau esan da, hau ere, behin baino gehiagotan esan dugu, ez? Ez da aski eskuinak gelditzearekin, ez? Ezkerreko politikak egin beharra dago, ez? Eta ezkerreko politikak egitea hemen eta orain gure ustez bederen eskatzen ditu 3 gauza. Osea, lehena, behingoz, ez? Arlo penitentziarioan salbuespen neurri eta politika ororekin amaitzea, bigarrenik, langile eta herri sektoreen gehiengo sozialen azken batean eskubide sozial eta ekonomikoen berreskurapenean urrats sendoz aurrera egitea, eta azkenik, behingoz, nazio auziari, eta beraz, lurralde ereduaren auziari edo eztabaidari termino demokratikoetan heltzea, ez. Hirugarren kontu hau izango da kaso akordiotik urrunen dagoena. Ze dagoeneko lehendik ere Arnaldo Otegiri entzun genion, salbuespen politika horiekin amaitzeko ezinbestean urratsa eman behar zuela alderdi sozialistak. Zakite, badakizun, izan ote den kontakturik, gai hori dagoeneko mai gainen jorratu ote den? Esuerekin? Nik dakidala, soerekin bakarrik ez, nonbait, gehiengo hori ez, posible egitera eta balizko, ez, gobernu aurrerakoi hori, ez, posible egitera, deituak diren eragile guztien artean ematen ari dira elkarrizketak eta negoziaketak, hori ez da sekretu bat, eta nik ere jakin badakit, gure ordezkariak Madrilen zeregin horretan ari direla, ez. Berriro diot, ez bakarrik, ez, aipatzen zenuen puntu horren bueltan, bereziki aipatu dudan azken honen bueltan. Legegintzaldi honek balio behar du eta izan behar du besteak beste eta nagusiki lurralde ereduaren auziari erantzun demokratiko eta baikor bat emateko. Ezin pentsa daitekelako bloke erreakzionarioa, ez, gelditu ahal izango dugunik, ez behin edo bitan, ez koiuntural hauteskunde batzuetan, baizik eta modu iraunkorrean, ez bada, behingoz, auzitan jartzen delako, ez, eta kuestionatzen delako bloke erreakzionario horren, nolabait, dominazio nazionaleko proiektua. Bestela esan da, ez, gure ustez, nekez gelditu ahal izango dugu, ez, bloke erreakzionario hori iraunkorki, ezpada, behingoz, onartzen eta aitortzen delako, modu efektiboan, Espainiako estatuaren plurinazionaltasuna, eta gaurkoz, Espainiako estatuaren menpe gauden eta garen herrion, nolabait, erabakitzeko eskubideaz. Hori da, gure ustez, balizko gobernu aurrerako berri horrek, urrengo 4 urtei begira duen erronka, ardura, eta esango nuke aukera historikoa. Esan dudan bezala, nazio auziari, estaturik gabeko nazioen aldarrikapen zilegiei, behingoz, aterabide eta erantzun demokratiko bat ematekoa. Eta aspaldiko partez, plurinazionaltasunaren kontuan EIOtarekin ere bate egin duzu, batez ere igandeko Andoni Ortuzarren hitzengatik. Baina segituan galdetuko dizut horri buruz, hori baino lehen, eta Madriletik Euskadira etorri baino lehen, badelako amnistiaren kontua, gaur bulego eta leku askotan porra egingo zuten, ia Feijok zenbat aldiz esateko modua izango zuten investidura saio horretan. Baina ordu batzuk lehenago ere, Eskerra Republikanak ere publiko egin duela, dagoeneko txosten trukaketa bat izan duela alderdi sozialistarekin. Zein modutan egingarri izango te da, alderdi katalanak konbentzitzeko modukoa izango da? Ez dakit. Nik berriro diot, konfiantza daukat eta sinistutanago azkenerako gehiengo eta plurinazional eta aurrerako hori, artikulatzera. Eta beraz, azken 4 urteetakoaren, moduko gobernu aukera bat posible egitera deituak garen indar guztiok, eta guztiok esaten duanean da guztiok, egongo garela, erronkak eta egoerak eskatzen duen neurrian edo tamainan, ni? Sinistuan, hortik aurrera, aixola ez badizu, edo bederen eskatuko dizut, gauza gehiegi ere ez esateko aukera. Zen eta gu hontan ere, nahiko diskretoak izaten ari, badugu maxima bat nahi baduzu, eta da hori, lan asko eta zarata gutxi. Gure esperientzian, zenbat eta zarata gehiago, eta zenbat eta esan dezagun, arrabots publiko gehiago, arriskuak orduan eta handiagoak direlako. Beraz, nik Eta guri gala kaso, zarata ere
gehiago gustatzen zaigu batzuetan, jakin egin nahi dugulako, baina erabate ulergarria. Lehen esaten genuenaren ariera ere, zentzu horretan Euskal Herria Bilduk bat egin du alderdi egunean Andoni Ortuzarrek esaten zuenarekin, ezta? Estatu ereduari buruzko eztabaida egiteko une historikoa dela. Imaginatzen duzue puntu horretan, ze horre ikusten dugu, politika orokorreko eztabaidan ere, nola Iñigo Urkullu lehendakariak ere aukerra ematen zuen horretarako, autogobernuaren ponentziari, azken urtetan eduki ez duen mugimendu hori emateko. Ikusten duzu aukerak, hemen Euskal alderdin artean ere indarrak batzeko? Ez dakit aukerarik izango te den azkenerako, garbi daukadana da, hori dela, egin beharko genukeena. Nire ustez, inoiz baino beharrezkoagoa da, herri gisa jokatzea. Inoiz baino beharrezkoagoa da, Madrilen aurrean, ahots bakarrez edo bakarrarekin jardutea. Horregatik diot, posible izan beharko lukeela, ez? Azken batean... Zugere inor baino beto ezagutzen dituzu, legebiltzarrean, bi alderdi desberdinetako legebiltzarkideen arteko harremanak ze puntutan dauden. Hala beharko luke, baina posible da, puntu honetan? Egia da, ez, aurrekariek ez dutela gonbidatzen, ez dakit, baikorregia izatera, akaso, ez? Gauza jakina delako, Urkullu jaunak urrutira gabe, ez, lehen aldiz, ez, lehendakari kargua hartu zuenean, 2012an, okerez banago, beraz, 11 urte luze, ez, pasadira arrezkero, agindu zuela, ez, estatus politiko berri bat 2015erako, zehazki esan zuen, 2015aren amaiean, Euskal Gizarteak, zentzu hontan, edo kasu hontan ari naiz, EAEko, ez, hiru lurraldetako Euskal Herritarrez, bozkatzeko aukera, ez, izango zutela, referendum batean, gogoan dut, ez. Gogoan dut ere, 2018an, ez, gai izan ginela, PNV eta gu bakarrik, ez. Podemosek ere, bat egin zuelako, bederen akordioaren puntu batzuetan, ez, baina gai izan ginela, berriro diot, estatus politiko berri baten oinarri eta printzipio batzuetan adosteko, ez. Zoritxarrez, gero, badakigu ere, hori bakaxoi batean sartu zuela, ez, AJak eta Urkullu lehendakariak, ez. Eta badakigu, arrezkero, zer gutxi, ez, mugitu nahi izan dutela. Beraz, berriro diote, aurrekariek akaso ez dute gonbidatzen baikorregi izatera. Baina guk uste dugu, tesitura historiko hontan edo zabal daitekeen, aukera honen aurrean, bai edo bai, saiakera egin beharra dagoela. Gure aldetik behintzat, edo guregatik behintzat ez da izango. Eta horrexegatik ere, nerea Kortajarenak, parlamentuan, EH Bilduren eledun den horrek, politika orokorreko pleno horretan, lehendakariari erantzunez, eskua luzatu zion, eskua luzatu zion horretarako. Hemen, Euskal Herrian, ala bederen, hiru lurralde hauetan, gai izan gaitezen, herri hau aintzat hartzen dugun indar politikoak, herri akordio zabal bat egiteko, berriro diot, inoiz baino garrantzitsuagoa delako herri gisa agertzea eta Madrilen aurrean ahots bakarrarekin agertzea eta zalantzari gabe elkarrekin jardunez gero, asko zindartsuagoak izango gara. Justu ostiraleko kontrol saioan ere, Urkullu eta Kortajararen arteko aurrez aurreko horrek ere pixua hartu zuen, ez da? Urkulluk aurpegiratu egin ziolako ardura bekeriaz jokatzen aritzea Euskal Herria Bilduri? Bai, eta igandean, antzeko zerbait entzun genion, naiz eta kasu honetan ez zuen Euskal Herria Bildu aipatu, ez? Nabarmena da, nori ari zitzaion zuzentzen, nonbait beste behin ere, ez dakit zer nolako, konfabulazio edo konspirazio ura gogora ekarrita, ez? Guri, benetan, iraingarria ere iruditzen zaigu, iraingarria ere iruditzen zaigu, lehendakari den horrek, esatea, Euskal Herritarrek edo Euskal Herritarren parte importante batek, une honetan eta ditugun, arazo ugarien aurrean bizi duen ezinegona eta ondoeza artifizialak direla, Eta iraingarria iruditzen zaigu, aditzera ematea, ondoez hori, ezinegon hori, mobilizazioetan edo greben bidez, adierazten duten, herritar horiek gutxi asko, EH Bilduren ez dakit, alako tresna edo panpin bat direla, Hau, iraingarria iruditzen zaigu, Guk, behin eta berriro esan diogu, begira, gure ustez, jendeak, Osakidetzarekin duen kezka, edo etxebizitzaren garestitzarekin duen kezka, edo oro har, nonbait, bizitzaren garestitzearekin, berarekin duen kezka, ez da artifiziala,
Ez dauka ezer artifizialetik, ez? Eta berriro diot, iruditzen zaigu, bueno, jendea iraintzea dela, ez? Kontrakoa esatea. Eta bestetik, behin eta berriro ikusten dugu, lehendakari bat, Urkullu jauna, izan badiren arazo horien ardura besteen ganatzen. Eta guk esaten dugu, ados, behar bada gauza guztien ardura ez da zurea, baina izu. Arduraren bat izango duzu, osakidetzarekin gertatzen ari denarekin, etxe bizitzaren nolabait arazoaren aurrean, bizitzaren garestitzarekin gertatzen, edo ertzaintzan gertatzen ari denarekin, edo hori ere, EH Bildu sustatutako protesta edo mobilizazio batzuk dira. Egiari zor, Euskal Herria Bildu azken hautestontziekin izandako azken hitzorduen ondoren, apargo zotan dabil, da aurre ikuspen onak dauzkala datozen hauteskundeetarako. Uste duzu, abantailea izan dela koalizio abertzalearentzat, gestio publikoaz gehiago hitz egitea, subiranotasunaz baino, horrek beste leku batetik botoak ekarri dizkiola EH Bilduri? Guretzako ez dago hor, ez dakit alako divisoria bat, ez dakit, gestio publikoa, edo esan dezagun gai sozioekonomikoak batetik, eta gai burujabetzaren afera edo bestetik, ez. Guretzako hori politika publikoaz hitz egitea, edo gestio publikoaz, edo esan dezagun arlo sozioekonomikoaz hitz egitea, burujabetzaz hitz egitea da. Ze burujabetza azken batean zer da? Da, arlo guztietan ere, erabakiak hartzeko eskumena. Baina estrategia politikoan ere Rodríguez jauna ondo dakizu, ezta? Mezuak beste modu batera bideratzen direla, naiz eta burujabetza hitz egin kasu horretan, Euskal Herria Bilduk beste rol bat ere hartu duela, ezta? Hori herritar askok identifikatu dute. Beste paper baiokatu dutela. Posible da, nik uste dudana da EH Bildu, ez? Indartzen ari baldin bada, eta gero eta sektore sozial zabalagoen begietara alternatiba gisa, ez? Agertzen baldin bada, da nagusiki EH Bilduk une honetan, esperantzaren blokea ordezkatzen duelako, ez? EH Bilduk herri honek, ez? Behar dituen nolabait soluzioak gorpuzten dituelako, ez? EH Bilduk nagusiki EH Bilduri buruz, EH Bilduren proposamenei buruz, eta EH Bilduren proiektuei buruz hitz egiten duelako, ez? Eta ez, Urkullu jaunak bezala, edo oro har, PNV bezala, etengabean EH Bilduri buruz, ez? Gure ustez hori da, ez? Izatekotan, EH Bildu izaten ari den arrakastaren gakoa, ez? Guk, bai, akaso beste batzuek ez bezala, eta horrexegatik bai edo bai etengabean aritu behar dira, gure kontra, baditugula proposamenak, badugula egitasmoa, badugula nolabait solbentzia, eta badugula azken batean ambizioa. Hori ere ezinbesteko zaigulako baldin eta, une historiko honetan, gizarte eta komunitate nazional gisa, parez pare ditugun erronka kolosal, generazional, eta ere zibilizazional horiei erantzun baikor eta eraginkor bat emango badiegu. Nuke amaitu nahi larun batean izan zenuten hitzordu garrantzitsu horri ere referentziarik egin gabe sorturen 6. Nazio konferentzia izan zenutelako hitzaldia entzuten aritu gara elkarrezketa prestatzeko, eta bertan esaten zenuen kontraesan berriei aurre egiteko prestatu behar dugula. Zen motatako kontraesanak? Gauza jakina da, ez? Ez dela gauza bera, ez dakit, oposizioan jardutea eta gobernuan jardutea, ez? Ez da gauza bera, nonbait, aldarrikapenean, ez? Eta, protestan, ez? Aritzea, eta lehen aipatu ditudan moduko, arazoei, ez? Aurre egitea. Zer esan nahi nuen horrekin, horixe, ez? Ziurrenik, inoiz baino hurbilago gaudela, inoiz baino hurbilago dagoela ezkerreko subiranismoa herri honetako instituzio gorenak ere gobernatzetik. Eta inoiz baino hurbilago dago, lehen esan dudan bezalaxe, gero eta jende gehiagok, ez? Jartzen duelako konfiantza gugan, gero eta jende gehiagok ikusten duelako gugan, esan dudan hori, ez? Herri gisa ditugun askotariko arazoei, aurre egin ahal izateko proposamen eta lidergo nahikoa duen indar politikoa. Horixe, beraz, prest agertu behar dugula, ez? Kontraesan horiek nolabait kudeatzeko, ez? Izan ere guk oso garbi daukagu, eta aurtengoan ez, joan den urtean esan nuen, ez? Eta gu diodanean da, ezkerreko independentismoa, ezkerreko subiranismoa, etzen jaio, ez? Zera diskurso, ez dakit, autorreferentzialak egiteko, ez? Etzen sortu, ez? Ez dakit konfort politiko-ideologikoko esparru batean gotortzeko, ez? Ez zen sortu, edo jaio, ez? Ez dakit, zer nolako kontrabotere izateko, ez? Gu jaio ginen, gu sortu ginen boterea izateko.
ez? Boterea eskuratu, baita botere instituzionala ere, eta modu horretan, bueno, gehiengo sozial eta zabalen bizimodua hobetu, eta herri honetan, Euskal herritarren gehiengoaren interesa eta berrei erantzungo dien estatu subirano bat eraikitzeko. Horretan ari gara, eta zalantzarik ez daukat lortuko duguna. Bueno, taste oso interesgarritako gorrekin itxura guztien arabera, legebiltzarren eta badauzkazuelako oraindik etxeko lan batzuk, besteak beste ostegunean sekuleako zabaltasunarekin onartuko delako memoria demokratikoaren legea eta izango garelako. Arkaitz Rodriguez, eskerrik asko gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei eta nahi duzuen arte. Goizeko 10:01.